gustatzen zaineri, baina egiten dut astean gehiegi. Naiz eta ondo egon ezin da horrela segi, naiz eta nekatu ezin zara eseri. Gogoa zentokira ematen du kartzela, baina esaten dute institutua dela. Arau eta debeku egin dira jabetu, gure kabuztainduko ez bagina bezala. Lagunekin askotan joaten ez kalera, eta inoiz ez dugu begiratzen atzera. Inoiz gure etxera joan gara gu batera, gu bakarri zaintzen gara kalean gainera. Nire kiroletako bat da saskibaloia, oso agresiboa nintzela zioen nere entrenatzaile oia. Desabatzeko ari naiz hori da arrazoia, institutuaz aparte ere badaude oporrak, gaina gero klaseko buelta dira gogorrak. Oporrak badaude gabonak nahiago, baina nahiago luke balira gehiago. Hauek dira